Bueno, ba... Gaur urriak 28 eta... Ba... Bigarren hilabete eskarreian, ba... Hementxe Barakaldoko... gizarte... Gizarte zerbitzuetan bildu gara, ba... Justu irailean salatu genuen antzeko gozak salatzeko. Gauzatxo batzuk aldatu dira, alde batetik irailean salatu genuen lehenengo hiru hilabetekoan, urte honetako lehenengo hiru hilabetekoan, ba, berroetan familia baino gehiago, ba, etxerik gabe gelditu zirela jada, eta oantxu ja bigarren hiru hilabeteko txostena atera danean, ba, 71 pertsona dira, etxerik gabe gelditu dira. Beraz, hogei inguru gehiago, ba, azkenengo hilabetean, irailean kontu honetekin etorri ginean, udaletxak ez du dako denbora tarte horretan esertxo ere egin. Hemendik aurrera, ba, horrela esan jarrituko dugu. Eta hori, salatzea, ba, kontu guzti hau, datorrela udaletxeak dekreto berri bat atera duelako, udaletxeak ateratzen dituen laguntzak berriz ere murriztu egin dituelako, eta ba, irailean laguntzari gabe gelditu ziren 1000 familia horiek ere, oraintxu ere, ba, inolako diru laguntzarik gabe jarretuko dutela, esan beharra daukagu Barakaldoko biztanleriaren 21% langabezian dagoela, bueno, langabezian bai, langabe dagoela, eta horietatik 141, 60 parkatu, ba, inolako dirurik ez dutela etxeratzen, Orduan, ba, bueno, normala da jendea etxea galtzen egotea, normala da jendea ere, ba, etxerik gabe ditu eta kalean berton plauza erori eta hiltzea eta guzti hau ba, udaletxearen erroagatik eta udaletxari ez diolako inolako penarik emoten ba, Barakaldoko biztanlegoari zer gertatu dakioken.